Urtea bukatzen ari da eta orduen Arrankudia eta Solloko udalak ere bere balantzea egin da, ezta? Urte honetan zer egin den da zelan joan den kontua. Guk momentuan egin genuen jasangarritasunen aldeko apustua eta benetan hor dago aldaketa klimatikoa kontu oso larria da eta udaletan ere hasi behar dugu horri aurre egiten da neurriak hartzen, ezta? Eta alde horretatik argiteri publiko guztia LED sistemara pasatu dugu, eskolako teilatuan fotovoltaikoa jarri ditugu, gure udal eraikinak hornitzeko hortik, eta hobariak ere jarri ditugu gure ordenantza fiskaletan, era pribatuan ere bultzatzeko fotovoltaikoak jartzea, eta baita hildo horretatik egin dugu gure herri basoen kudeaketa jasangarrirako plana, 20 urterako plan bat egin dugu. Osinburu eraikina izan da legegintzaldi honetako obra nagusia, eta momentu honetan amaitzear dago, ordainduta dago, eskatutako maileguak kitatu ditugu eta udalak ez dauka zorrik, beraz, baldintzatuta gaude holako obra berrietan sartzeko, ezta? Eta horri begira ditugu bi parte hartze prozesu, bata Sollon, Solloko udaletxe eraikina hor aurrera begira, ze funtzio izango duen, ze ekipamentu komunitario jarri bertan, eta guzti horretarako izan da prozesua, eta beste bat egin dugu Atxetan, Arrankudiako Atxeta auzoan, bertan dagoen udal lokal soziala berriztatu, berregokitu, eta hor ere bertako jarduera soziokulturala bultzatzeko asmoz. Prozesuak oso ondo joan dira, eta prozesu horietatik egitasmo zehatzak sortu dira. Eta beraz, horretaragoaz, proiektu horiek egin eta gauzatzera goaz. Iaz, Iberlanda parkean, guzti horretan argiteri guztia aldatu eta hainbat gauza egin ziren, eta nahi genuen esparru hori, kirol, aizi esparru hori osatu, ezta? Eta hor ditugu bi proiektu oraintxe egingo direna datozen hilabeteetan, alde batetik puntrak pista bat jarriko du kanpo futbol onduan, eta baita kalistenia gune bat integratuta parkean bertan. Hauek dira batez ere gaztetxo eta umeentzat, ezta? Eta garrantzia handia ematen diogu gaztetxo eta umeak adin horretan sustraitzea herrian, ez? Eta hori garrantzizkoa da, eta horra begira doaz ekipamentu hauek. Eta jarraituta apur bat ume eta gaztetxo sustraitzean, horri etorkizuna begira eman behar zaie herrian bizitzeko aukera ere, eta ordu dago etxe bizitzan kontua, ezta? Eta etxe bizitza arloan, alde batetik baserrien ordenantza bat dago indarrean, garatu dugu azken 2 urteotan, indarrean dago, eta hor lortu dugu behintzat 75 etxe bizitza berri egokitzeko aukera zabaldu dugu, eta gainera era orekatuan gure landagune eta auzoak bizi berritzeko. Baina horrekin batera daukaguna da alde batetik Eusko Jaurlaritzako etxe bizitza sailarekin hitzarmen bat egin genuen, eta eraikiko dira alokairu etxe bizitzak. Eta beste alde batetik Arrasate Kooperatibarekin beste hitzarmen bat oraintxe sinatzen ari gara, eta hor sistema kooperatiboan eraikiko ditugu 12 etxe bizitza, oinarrizko planoak eta eskuratzen ari gara, eta hori ere gauzatzera goaz. Eta Sollon ere badago lursail publiko bat, eta hor ere holako parte hartze prozesu berri bat egiteko asmoa daukagu, baita ere hor etxe bizitza kooperatiboak sustatzeko asmoz. Ia gure industria guztia daukagu konzentratuta Bakiolan. Eta garrantzia handia ematen diogu Bakiolako industriaguneak aurrera begira ere indartsua izan dadin, eta horregatik hitzarmen bat sinatu dugu eurekaz, eta diru bat sartuko dugu udalak bertako azpiegitura eta zerbitzuak hobetzeko,
eta Bakiolako enpresak konpromiso bat hartu dute, lan eskaintza bat daukatenean lan eskaintza hori bideratzeko udalera, eta udalak kudeatuko luke denbora baten era horretan bertako herriko jentearentzat enplegua sustatuz. Urteko balantze oso ona egiten dugu, aipatu dudan guztiaz gain, hementxe gauden plaza hau ere berriztatu egingo dugu, eta gero Elexaldetik Uribarrira doan errepidea ere horko zirkulazio eta mugikortasuna berrantolatu egingo dugu. Uribarrin bertan ere umen jolasgunea eta komun publikoak egingo ditugu, bolatokia ere konpontzeko gogoa daukagu, ur ponpaketarako estazio bat ere hor daukagu ja proiektua egiten ari gara, udal lanpostuen egonkortasun prozesua ere ja abian jarri dugu, herriko elkarteekin ere sinatu ditugu hitzarmen berriak, eta herriko jaiak ere pandemia ostean oso arrakastatsuak izan dira, eta udalak antolatzen dituen ikastaro eta tailerretan ere 100 pertsonatik gora dabil, esan dudan moduen balantze oso ona.